Gabon eta ongi etorri berriak eta zaporeak elkarteak elkarrekin antolatu duten emanaldi berezi honetara Moriako erretratuak dokumentala ikusiko dugu segidan Iñaki Agirre kazetariak landua eta ondoren inmigrazioari eta emigrazioari buruz adituak diren eta horretan lanean ari diren lau lagunekin maingurua izango dugu segidan dokumentalaren ostean. Orain dokumentalarekin uzten zaituztegu, gero jarritu gurekin. Turkiako kostatik gertu dagoenez, Lesbos uhartea sarbide nagusietako bat da urtero Mediterraneotik Europara datozen milaka migratzaileentzat. 2015-tik ona, milioi erdi pertsona baino gehiago pasatu dira Gipuzkoaren tamaina eta 85.000 biztanle dituen uharte horretatik. Europako Batasunak ordea 2016an eten egin zuen ekialdetik zetorren migrazio fluxu hori. Egeo itsasoan eten ere, eta horrek gainpopulazioa eragin zuen Greziako uharteetako errefuxiatu kanpalekuetan. Blokeoa zela kausa, Lesbosko Moria herriko kanpalekua Europako handiena bilakatu zen. Hango bizibaldintzak tamalgarriak ziren, eta 20.000 biztanle baino gehiago ere pilatu ziren bertan. Toki eta higiene falta, segurtasun ikeza, osasun eta hezkuntza zerbitzuen eskasia, nonnahiko biolentzia, Morian harrapatuta egotea, esperientzia traumatiko bat izan da askorentzat. Osasun arazo fisiko eta mentalak ohiko bilakatu ziren, lapurretak, emakumeen aurkako indarkeria kasuak eta hilketak bezala. Kanpalekuan bizi zirenek infernua izena jarri zioten Moriari. Giza krisi horri aurre egiten laguntzeko heldu zen zaporeak Lesbosera 2019an. Migratzaileentzako janari duina prestatzeko xedearekin sukalde bat eraiki zuen uhartean. Eta geroztik milioi bat anoatik gora banatu ditu haien artean. Moriako infernuak 5 urte iraun zuen. Irailaren 8ko gauean, sugarrek kiskali zuten arte. Sutea izan zenean, han bizi ziren 12.000 pertsonak kale gorrian geratu ziren egun batetik bestera. Handik astebetera, kanpamentuare okerrako batean sartzera behartu zituen Greziako gobernuak. Sarritan, migrazio prozesuak trauma larriak eragiten dizkie Europara datozenei. Sorterritik abiatu eta bidean jasandako biolentzia guztiarengatik. Zoritxarrez, itsasoan bizitza arriskatu ostean Lesbosera iristen direnean ere, ez dute ingurune segururik topatzen, indarkeria giro bat baizik, haien traumak are gehiago sakontzen dituena. Je suis de Burkina, je suis de Burkina Faso, mais Yama Mohamed. Yama Mohamed. C'est la souffrance. C'est le pays de la souffrance. Moi, je dirais ici à Moria, j'ai fait 1 an, 3 semaines à Moria. Le moment que j'arrivais à Moria, j'étais traumatisé. Ils m'envoyaient dans les prisons. J'ai fait là-bas 3 mois avant de sortir. J'étais au Minin. Le moment que j'étais au Minin, j'étais traumatisé. Ils m'envoyaient dans les prisons. Ils disent qu'ils vont partir au hôtel avec moi alors que c'est prison. Le moment qu'on arrivait ici, c'est Dieu seul qui nous aidait. Sinon, on va laisser dans l'eau. Le bateau, le moment qu'on arrivait, le bateau a eu le panne. Tu vois, j'ai un problème de tête. Le moment qu'on a traversé là, on a eu la panne, quoi. C'est pour cela que j'ai traumatisé. Ah.
Oh, la vie de Moria, c'est terrible, mon frère, c'est terrible. La souffrance que j'ai vue à Moria, c'est Dieu seul qui connaît. Que la souffrance que j'ai vue à Moria, c'est Dieu seul qui connaît. La, à Moria, chaque jour, les bagarres, tu vas aller comme ça, il va venir voler ton portable. Si tu n'as pas donné le portable, il va te mettre dans le couteau avec toi. Un jour, ils sont venus poignarder un Somalien devant moi. J'ai attrapé le Somalien, quoi. Moi, j'ai crié même. Aide-moi, aide-moi. On est parti à l'hôpital avec le Somalien. C'est fini, il a décidé. C'est là comme ça. C'est pas là. Mon ancienne maison, c'est moi là. Bon, c'est pas mal là. Quand la pluie vient, on va faire comment? Parce qu'il n'y a pas de matelas dans les terres. Il n'y a pas de palette même pour mettre en bas. Il n'y a pas de palette. On dort comme ça. Tu vois, il n'y a pas de matelas. Ni rien. On lave l'eau de la mer. Il n'y a pas d'eau parce qu'on lave l'eau de la mer. Le matin, on ne mange pas. Jusqu'à 16h. Si on mange 16h, c'est fini jusqu'à l'endemain encore. Une seule jour, la nourriture qu'on mange. Je suis faim. Depuis hier que j'ai mangé, vers 15h, jusqu'à présent, je n'ai pas mangé. Errefuxiatu estatusa jasota ere, ez da eteten asilo eskatzaileek Grezian jasaten duten kalbarioa. Kanpamentuak uztera behartuta daude, eta askotan etxe bizitzarik gabe geratzen dira. Hilero jasotzen duten 70 euroko dirulaguntza galtzen dute. Zailtasun ugari dituzte lana lortzeko, eta ezin dute herrialdea utzi. Horra paradoxa, babes internazionalak are babes gutxiago ematen die sarritan. Je viens du Cameroun. En fait, je suis en Grèce depuis 6 mois. Depuis 9 mois. Et je suis ancrée en Grèce par la mer. J'ai traversé beaucoup de pays pour y arriver. J'ai été vendue comme esclave au Koweït. Mon propre oncle m'a vendue comme esclave au Koweït. J'ai fait 2 ans au Koweït, j'ai traversé l'Irak et en Irak, je suis allée à la frontière de Syrie. De Syrie, je suis entrée en Turquie. Et en Turquie, j'ai été. Il y a une famille qui m'a acheté de là comme trafic sexuel et j'ai fait 3 mois de là. Après les 3 mois, ils m'ont mis dans le bateau pour ici, la Grèce. Mes rêves, c'est de sortir là. J'ai passé vraiment des moments difficiles au camp de Moria jusqu'au jour où j'ai rencontré l'un des familles qui me trafiquait en Turquie. Il m'a demandé, il veut de l'argent, il n'avait pas fini de payer son argent. Je lui demande, mais quel argent tu demandes? Il me dit, non, le trafic que tu as fait en Turquie, c'était petit puisqu'il fallait encore payer pour traverser la mer. J'ai dit, je n'ai pas l'argent.
Et je suis allée à la police pour me plaindre. La police a dit qu'ils ne comprennent pas ce que je dis. Et le monsieur, il m'a séquestré dans une brousse à Moria. Et il a demandé de l'argent, je n'avais pas l'argent. Il m'a demandé là où j'habitais. Je suis allée lui montrer la tente en question là où j'habitais. J'étais surmenée, j'étais déprimée. Et je n'avais pas la mémoire tranquille, je ne dormais pas. J'ai passé les nuits, des cauchemars, tout ça. Et en mai, ils m'ont transféré dans un logement UN à Michelini, où j'ai fait troisième semaine. Ils m'ont dit tu as interview dans une semaine. Et j'ai fait interview un mois plus tard. J'ai obtenu ma résidence. J'ai obtenu le statut réfugié. Et que après avoir obtenu le statut réfugié, il fallait que je sorte de la maison. Il fallait que je cherche un autre endroit pour partir. Et du coup, l'assistant, ceux qui me soutenaient moralement, tous m'ont abandonné en disant quand tu as le statut réfugié, tu dois devoir te battre seul. Vraiment, je ne comprends pas vraiment ce qui se passe ici. Après toute la souffrance que j'ai subie pendant 5 ans, et jusqu'à maintenant, je ne suis pas en sécurité. Il y a les jours que je n'arrive pas à sortir de la maison. Je me pose la question pourquoi j'ai le statut réfugié et que personne ne peut m'aider. Parce que je me rends compte ici est plus pire que les autres pays que j'ai traversés. Parce qu'il n'y a pas le droit de l'homme ici. J'ai été menacée plusieurs fois au camp de Moria. Trois fois dates différentes. Mais je suis allée me plaindre à la police. La police m'a dit, si ça ne me plaît pas, je rentre dans mon pays. Mon avocat, il a dit, il ne peut rien faire pour moi. Et j'ai eu une assistance que je ne l'ai jamais vue. On a causé au téléphone trois fois, c'est tout. Donc du coup, si j'avais mes documents, je devais aller ailleurs, me chercher. Peut-être pour demander l'asile là-bas, parce que ici, vraiment, ça ne vaut pas la peine. Greziako kanpalekuetan harrapaturik dauden milaka asilo eskatzaileek beren bizitzaren kontrola galdu dute Europara iritsi direnetik, ez atzera ez aurrera geratu direlako, erantzun administratibo baten esperoan. Ikasi edo lan egiteko irrikaz daude ordea, kontinentera aukera baten bila etorri baitira. I'm from Afghanistan. I spent all my life in Iran, but my nationality is Afghanistan. In all my life, I was refugee because when we arrived to the Iran, after 20 years, they call you Afghani. So it means never you don't have any place as a country. They told me come and they say you speak about Iran country, you are a fucking kid from Afghanistan. Now we will show you who is Iran and you will go to the jail because of your interview and then I traveled to Turkish, unfortunately. For example, imagine you have a home and you have a small village and you know all the people. And you go 1 week to travel and I come back and you see nobody is there and everything is born. How is your feel? Yes, the situation was really, really bad here because a lot of people was in here, but it was more better than New Camp. Now the situation from New Camp was like
more or less than here, you will understand if the rain will come, if the weather will become cold, you will understand what will go to the people. You cannot imagine to sleeping in the floor without anything. You will take one time food in the whole day. And I will say, and you will maybe hear, maybe know, but you cannot feel it, never. Oh, it's unbelievable. This was my English books. The stories from the Greek, the king of Midos. It was our gym. People spoke with the guys to make it this small building, small place to do gym. But a lot of people from different countries coming every day, all the time, and doing sport. I know the Afghanistan people, most the refugee people, they are strong because, but until when? Finally, you will be tired. You will be sadful. You cannot. You are not. There's a lot of people, they kill themselves because they say, I cannot continue this life. Why I am here? Why me? The people are here just trying to find safety, peace. Because in the whole life, they was in fire, in fight. Until when they have to fight with fire, with fight? Just they trying to find a place, peace, safe. You can test these people. Put in a safe place and let them to continue their love. And then you can see how they will improve. Because their ability is a lot. Our ability is a lot. ابرو به خودم سموری ولی کن ابرو به خودم سرتو بلا کن ابرو به خودم بوز بوز غنی ابرو به خودم چی رو نمیخندی دیدای دا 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 حرکت های قبل شما یک دو سه چار یک دو سه چار یک دو همه ایش یک دو سه Yes, it's finished already right now, and it was perfect. It was first of it's the first of my theater in the Europe, and like I hope it can be a good start for my side and these guys. And it was like wow for first one. It's like amazing. I love it a lot. Yeah! Yes, this is Tamsil Garam Group. With amazing guys. Thank you. Greziako errefuxiatu kanpamentu batean bizi bazara, zure giza eskubideak sistematikoki urratzen dituzte migratzailea izateagatik. Emakume migratzailea bazara, zapalkuntza hori bikoitza izaten da. Morian egunero gertatzen ziren emakumeen aurkako indarkeria kasuak, poliziaren eta kanpalekuko agintarien pasibotasunak lagunduta. I'm from South Sudan. I've been 1 year, 4 months in Lesbos, in Moria. After I came to the new camp, I have like 1 month in this new camp.
country we have a problem with our leader, our government, and we was waiting for the peace since 6 years. We are waiting for the peace. Nothing changed. It's the same situation. I lost my children in South Sudan, and I've been looking for them. I don't know if they're still alive, and I don't know if they die. I'm not really sure. Every day people are killing people. Every day they're stealing many things in my country. It's really difficult. And the situation for the women in South Sudan is really difficult. They don't respect women. They kill women. They make women like dogs, like animals. We don't have any peace for the women in South Sudan. That is why I decided to leave my country, to come to Europe, to have a peace, to have a new life here. Even directly to Moria is the same situation. I just surprised. There is no respectful for the women. They used to fight, they rape girls, women, so nothing changed. It's the same thing. They attack women everywhere in Moria. And it's the same thing in the new camp also. New camp, we don't have a shower. The same toilet, we use it with all men. To go to toilet at night is very dangerous. If I want to go, I must sweep with my roommates, like three girls, we can go four out to come back together. But one person, he cannot go out at night because it's really dangerous. So we are really afraid. And the night we never sleep like we want to sleep, because we can, somebody can come at night, somebody can open the tent by knife, can do whatever he wants to do, because it's not really safe. Yes, there is police, but police not any time behind our tent. Yeah, and the new camp is very big. So before police come, anything can happen. He can rape me, he can kill me, he can do whatever he wants to do. Kairos tried to do that for us, to be one community in the camp. But yeah, we are still trying to do this, and we hope we will be a one community, all of the women, different country. We help our each other together. We are trying to be like one, different country, but our problem is one, okay? Afghan, Arab, Africans, our problem is one. So I hope all of women, they must know, we need to help each other. We need to be one. Morian bizi ziren aur gehienek ez zuten hezkuntza zerbitzu publikorik, eta halaxe daude kanpamentu berrian ere. Naiz eta han bizi direnen herenak baino gehiago, adingabeak diren. Oinarrizko hezkuntzari gabe, are zailago izango zaie etorkizunean beren bizitza hobetzea. My name is Mahdia Jafari and I am from Afghanistan. I've been in Lesbos about 1 year, and I was living in Moria, and now we are in new camp. As everyone knows that in Afghanistan there are lots of Taliban people, and they annoy people every day, and the people don't know that what can they do. No one wants to leave their country, no one wants to leave their family. They are forced to do that. We came here for having education, for having a better life, for living in a safe country. But now everything changed, and it was not like that. We never thought that the Europe was like this. Here is don't have any public school for the refugees. And most of the people, they want to do something, but they can't. And most of the children want to have a school, want to continue their school, want to read lessons, but they cannot because there is no public school. The government and the people that
are working here, they don't do anything for refugees, for the education mostly. Because the education is the most important things in the world. And if we don't have it, we cannot continue to our life. When we were in Moria, we had one school, its name was Way of Hope for the Future. And it's made by refugees for refugees. It means that ourselves help to ourselves. And when we were there, we teach English class we had, and art classes, guitars, French, German. And after the big fire in Moria, all our school tents were burned down. Yeah, we lost everything. There were lots of painting that it was very expensive, and we had lots of things like guitars, books, notebooks, everything was burned. We're starting new classes in One Happy Family with other guys, and still we don't give up. I try to be a teacher, I try to help the people, I try to have some education, some lessons for the children, for the women, for the men. Maybe they can forget their pain, for their painful life, for 1 minute, maybe for 1 hour, and it makes the people to be happy. And I really want to help them. I really want to make them happy in this situation, in these conditions. Hello. Hello. Hi. Hi. How are you? How are you? I am fine, thanks. I am fine, thanks. And it was my first class, and there were 10 or 11, I think, the women. And I talked to them, and it was so perfect because they are so kind, and they did their homework very perfectly, and it makes me very happy because they learned from me lots of things. Yeah, that's it. I want to be a doctor. I want to be one pharmacist maybe, because I like it very much. I always try to make my best in this, out of this situation. And I hope that the European countries, maybe Germany or other European countries, will give me the chance to do the things that I always wanted to do. But for 1 year, I'm wasting my time and I could not do anything for myself. And it annoys me always. Egun, ia 20.000 pertsona daude Greziako uharteetako kanpalekuetan harrapatuta. Suak Moriako errezuen, baina infernua hortxe dago oraindik, Europaren migrazio politiketan. Horiek izan dira bada Moriako erretratuak, Iñaki Agirre kazetariak prestatu duen dokumentala. Eta orain gurekin ditugu, bai Moriako egoerari buruz hitz egiteko, bai migrazio politikai buruz hitz egiteko, bai Euskal Herrian migrazioen inguruan sortzen ari diren arazo eta ezinen inguruan hitz egiteko. Lau lagun, Irati Azkue, Zaporeak elkarteko kidea, gabon. Gabon guztioi. Jone Urionagoena, Sos Arratzakeriako kidea, gabon Jone. Gabon. Josune Bendigutxia, Irungo Harrera Sareko kidea, gitorri. Gabon. Eta Iñaki Agirre, bera, dokumentalaren egilea, kazetaria. Eskerrik asko. Gabon, eta eskerrik asko.
Irati, zuri galdetu nahi nizun Moria ikusi dugu hemen dokumentalean duela bi hilabete inguru sute handi batek triskantza handia egin zuenan eta bueno, pantaila guztietan agertu ziren hango irudiak, baina bi hilabete pasata badirudi aztuta dagoela berriro Moria, ezta? Bai, ahaztuta dagoela eta sutearen aurretik ere ahaztuta zegoen, izan ere COVID-ak lur hartu zuen mundu planeta honetan eta badirudi ba bueno, gainontzeko gai sozial guztiak ere bertan bera geldituak bazirela. Kontu izan, Moriako erretako Kiskalitako Mori errefuxiatuen esparruko biztanleak martxotik konfinamentu etengabekoan ari ziala, aldin eta ba, Kiskaldi izan arte kanpalekoa. Beraz, egoera ja aldez aurretikan ere oso gorra bizitzen ari zian, eta gu bertan egonda ikusi izan dugun guztia beti izan da egoera oso larri eta kritikoa etengabekoa. Eta zein da egoera momentu honetan, bi hilabete geroago? Bueno, ba, momentu honetan, irailaren 9ko goizaldean esnatu ginen, Europako kanpaleku errefuxiatuen esparrurik haundiena Kiskalita, eta astebeteko buruan bigarren bat berreraiki zuten larrialdiko kanpaleku bat, eta 12.000 pertsona horiek kale gorrian geratuak zianak astebetez, ba nolabait leku aldatu zituzten eta gonbidatu, baino ez nolabait doan berriz ere kanpaleku larrialdiko kanpaleku honetara. 12.000 pertsona sartu zian barrua ieslari eta gaur-gaurkoz gutxi gorabehera 7.000 lagun egongo dira bertan. Bien bitartean ere leku aldatu dituzte batzuk, esportatu beste batzuk leku aldatu dituzte, beste batzuk deportatu dituzte eta ba, egoerak jarraitzen du oso larria izaten. Aurreko praktika beretsuak eramaten dira. Berrera ikitzen ari dia oraindik ere esparru berria, ez dago eraikitea inondik inora, beraz ur eta elektrizitate eskasia daukate, ez dute dutxarik, higiene arazo larriak dituzte, egunean behin banatze zaie otordua eta otordu hori ez da bat ere kalitatezkoa eta ez kantitatez ere neurri justukoak, eramaten dia aurrera, aurretik eramaten zian praktika haiek guztiak, ba, emakumezko kolektiboak oso zaurgarriak dira, bortxasko egoerak sortzen dira, bueno, liskarrak eguneroko bihurtu dira, eta gainera leku aldatutako edo esparru berria eraikidan lekua, ba, lekua bera ere ez da bat ere egokia izan ere kostaldean dago, iparra izak jotzen du bete-betean eta ekaitz giroko enbatak sartzen dira, une oro, eta ja udazkeneko lehenengo euri eguna, ba, etzun aurrera, bueno, ba, etzun biziraun, esparruak behar, bihurtu zalako itxaso bat, putzu handi bat, non, bueno, ba, kanpain den daiek guztiak etzuten ezarterako balio, kontu egin, errefuxiatu hauek guztiak lur gainean lo egiten dutela edo saiatzen diala lo egiten, beraz, beraiek hasi zian nolabait ere kanpinden da horiek ere erausten, kentzen, ezinezkoa zelako hor lo egiterik, hor bizirauterik, eta bueno, daukatena da, aurreko motxila handi bat, ba motxila horri gehitu jozu egoera hori eta gaina COVID egoera batean. Egoera oso oso larria da. Zuek zaporeak elkarteak urte batzu dara matzatzuek, lau, pagost urte? Kerrezpan hau, han bertan lanean, justu behar horietako bat asetzen edo, ez da, jatekoaren. Bai, 2016an hasi ginen, Greziako uarte desberdinetan, eta 2019ko txailaren 11an hasi ginen Lesbosen bertan. Eta ikusten ari zarete, era okerretik okerrera doala. Bai, bilakaera izan da, hasi ginenean, 7.000 lagun inguru egongo zian Kiskalitako Moria esparru hartan, Europako infernua deitzen zaion, eta jarraituko diogu Moria 2.0 deitzen berriari, larrialdiko horri, eta 7.000 pertsonakin errefuxiatu iesleriekin hasi ginen lanean, 11.000-ra iritsi ginen 2019ko abuztuan, eta 2020ko urtarrilean 20.000 lagun bizirauten ari zian esparru horretan. Bueno, esparrua nola ez, gain populatuta, inguru guztia ba, bueno, nola baitere hartu behar izan, okupatu behar izatera iristera arte, eta bueno, horri ikusi izan ditugunak bueno, ba, oinarrizko eskubide guztien urraketa eta zapalketa izan da, behin eta berriz, behin eta berriz. Eta gero gainera, COVID-19ak nola baite eman duen argudio indartxu bat izan da, ba, horri eutxizkero, ba, nola baita urraketak izan daitezkela nolabait babesarekin.
hau da, martxoan, larrialdi egoera bat sortu zalako, asilo eskaera prozesuak bertan bera gelditu zian. Eta hori ez da legez, ezingo litzateke egin, baina Greziako gobernuak horrela egintzun esanaz, ba nolabait etorri izan egoera berri horrek ematen ziola nolabait potestadea hori egin ahal izateko. Eta nola da posible Europan egotea alako zerbait, onartzea alako zerbait egotea, konzentrazio esparrutza tarliteke, kasik-kasik. Bai, eta denboraldian zehar horrela izan da esparru desberdinetan. Kontu izan, lehen aipatu dut, martxotik berrogeialdi erabatekoan egon dian, non Greziako gainontzeko estatuan, ba, deseskalada fase desberdinetan, libreki, mugimendu fluxua albidetzen, eta bertako biztanleak ez dute eskubide hori izan inondik inora. Eta horrek mugatzen zien nolabait ere, ba, nurren bitartez edo jasotzen dituzten laguntzen bila edo ezin joan ahal izatea hiriburura, jasotzen dituzten bixo horiek ere atera ahal izateko, edo medikamentuak lortu ahal izateko eta farmazia gertuko farmazia batera gerturatu 12 kilometrotara oinez, eta bar, eta bar. Egoera, ba, bueno, inondik inora abeikorra. Eta nola, ari zarete moldatzen, han lanerako eta zaporeak elkartekoak, zailtasun batzuk izan dituzu azken aldean ez da? Bai, egunero ditugu zailtasunak eta momentu honetan berregokitzen ari gea. Egia da, Kiskalitateko Moria errefuxiatu esparruan lan dinamika esan dezagun oso ongi bideratua geneukala lankidetzan bitartez, beste gobernuz kanpoko erakunde batzuen bitartez, oso argi daukagu, inoiz, ez gehala gai izan momentu hartan, gain populatuta da hon edo zehon esparru horretako biztanle guztiei otordu dudin bet eskaintzeko gaitasunik ez geneukala, gure sukaldeak 2000 otordu gaur-gaurkoz, gure sukaldeak 2000 otordu ekoizteko gaitasuna du, kozinatzeko, eta nola baitere, banaketa hori, zein egiten diozu. Hori ere burruka bat izan daiteke, zerbait elikaduraren falta eta premia horrek, gure zaporeakeko furgonetan nolabait leku batera iritsi eta han banaketan hasiko bagina nolabait furgonetako ateak zabaldu eta hasi banatzen, ura ere liskar puntu, konflikto puntu bat izango litzateke. Horren nolabait bageneukan, Kiskalizan refusiatu esparru barruan lan egitezun eta egiten duen klinika batekin elkarlana, ARK pertsona zaurgarrien kolektibo bat, batez ere gaixotasun kronikoak zituztenak zerrendatzen zizkigun, haiei ikusten zuten nolabait ere behartzutela otordu, nolabait osagarritzeko otordu bat izan zitekeena, nolabait banaketan jasotzen zutena baino orekatuago, nutrizionalki eta bar, beraz, tikeak banatzen zituzten, eta gero pertsona horiek gerturatzen zian arratsaldean, ja adostutako ordutegi batean, beste espazio, segurtasun espazio eremu batean, beste gobernuz kanpoko erakunde batekin partekatua, eta han egiten genuen banaketa. Eta gutxienez bagenekin, ekoizten genitun, edo kozinatzen genitun, anoa edo otorduko puru horiek, banaketa egiteko gaitasuna geneukala, zaurgarrienen gana iristeko. Espazio seguru batean. Guain zein da egoera, karo, Kiskalizanua, berrera eki dute bestea, eta bestearen esan dezagun baldintzak, jarraitzen dute berriak izaten, ezin dugu kanpaleku berrira sarbidea ukatuta daukagu, aurrez ere horrela geneukan, eta nolabait gure lana berrantolatzen ari gea aldez edo moldez. Eta aurrez esan bezala, inondik inora erraztasun guztien faltan, nolabait bidea berrera ikitzen. Aurrez ere sare bat bageneukan oso indartsua, beste gobernuzkanpoko erakundeekin elkarlanean, eta sare horretatik tiratzen, eta eginalak egiten egunero jarraitzen dugu. Eta jarraitzen dugu, egunero ere, oraindik 2000 otordu banatzen. Eta segi, alegin horretan? Segituko, beha. Zu Iñaki, bertati bertara ikusi ahal izan duzu, azkeneko, ez dakit noiztik zinen, han Morian, aste bat zuentzat egin dituzu han bertan, ez da? Bai, pixka gehiago, ekaina amaieran iritsi nintzen ni Lesbosera, eta hor, bueno, topatu nuen egoera pixkat iratik deskribatu berri duena da. Guztira, ni iritsi nintzenako, bazera matzaten, bizpairu hilabete, jada berrogeialdian, inolako koronavirus kasurik gabe, eta, agerikoa zen ja bertakoen artean nolabaiteko frustrazio sentsazio hori, jakinik irlaren eta herrialdearen gainerako lekuetan, jende askatasun oso zebilela, eta behaiek preso zeudela koronabizuaren aitzaki horrekin. Eta bertara iritsi eta
dokumental hau edo txatalka bada edo zati batzuk eta bideoan grabatzen beste lan batzuk, zute ere harrapatu zenuen, bueno. Hori da. Aritu zara nola ikazetari lan egiten han bertan, ez? Hori da, hori da. Ba, bueno, nire lehenengo lan hain zuzen, ba, koronavirusaren eta berrogei aldi egoera horren inguruan izan zen, baita ere azpimarratuz nola, ba, hilabetetako itxialdi horrek dagoeneko bazituen oso eragin zuzenak ba, kanpamenduko jendearen osasun mentalean, bueno, hor, ba, buruaz beste egiteko saiakerak nola areagotu ziren, baita ere, bueno, komunitateen arteko liskarrak, violentziaren areagotze bat, eta holako indikadore oso, oso larriak bat zauden. Eta, bueno, reportaje hori egin eta ordu gutxira, urrengo gunean izan zelako, ba, bueno, sutea gertatu zen, eta hortik aurrera, ba, bueno, kaosa, kaos utxe izan zen, egun batzuetan zehar, denok ikusi genuen nola, ba, bueno, Morian bizi ziren 12.000 pertsona hauek kale gorrian geratu ziren egun batetik bestera. Oso esanguratsu izan zen baita ere baien erantzuna, ez da nola lehen egunetikan poliziak hor errepidean blokatu zituen une horretan protestak egiten hasi ziren, bueno, azadi oihukatzen zuten etengabe, esan nahi du, bueno, askatasuna, esan nahi du, bertxeran, eta eskatzen zutena hori zen hain zuzen. Bost hilabetez horra rapatuta, bueno, bost hilabetez itxialdean aurretik ere bai urteak zen amatzaten horra rapatuta, baino eskatzen zutena behingoz kanpamenduaren logika hauekin ja, bintzat amaitzea eta horra rapaturik zeuden pertsona guztiak ba, kontinentera, Europara eramatea ba, behingoz aske izateko. Baina, bueno, ikusi genutzen izan zen erantzuna, Greziako gobernuarena, ba, bueno, eta Europarena, noski. Haien babesarekin egin baitute eta bueno, ba, kanpamentu berrira sartu zituzten eta orduan ba, bueno, berriro Moria 2.0 horretan ba, egoera errepikatzen ari gara. Izan ere, ezin da ulertu hau gertatzen ari den guztia Europako batasunaren migrazio politikek sortzen duten ba, girotik aparte edo, ez? Edo, ba. Inondik inora, Europa ez deitxua denok ikusi dugu zer gertatzen hor, zuk leno galdetu duzu, ba, nola da posible hau gertatzen dena gertatuta, Europak ez ere ez egitea, bueno, nik uste dut Europa egoera honekiko onuradun nagusiena dela eta horregatikan, bueno, horrekin ulertu daiteke ba, ba egoera korrela jarraitzea. Zer daiteke nahi eta sortutako labirinto da dela? Zalantzari gabe, nire ustez, bai. Eta nola sortu da, dokumentala bera egiteko ideia edo zer asmo dago horren atzean? Bueno, berriaren proposamen baten arira sortu zen hau, eta eskertzeko da azteko, ba hori, zutea pasata eta bar ikusi zen baita ere nola, bueno, zutearen unean uarteak kazetariz bete zen, baina, bueno, asteak igarota, ba, bueno, tentsio informatibo horrek bera egin zuen, eta kazetariak banan-banan ere baita desagertzen joan ziren, orduan eskertzeko da baita ere ba, berriak, informatzen jarraitzeko apustu hori egitea, eta proposatu zidana izan zen ba, Morian bizi ziren pertsonei ahotsa ematea, haien historia kontatzea, eta testigantza horiek bideo sorta, elkarrizketa sorta baten, batean jasotzea. Bueno, oso ideia politeri bitu zitzean, batik bat, no, anjekaek, zaporeakek, denuntzia salaketa lan garrantzitsu bat egiten du, baiterean dauden kazetariek egoera salatzeko alegin egiten dute, baino pertsona migratzaileak berak dira haien egoera hobekin salatu dezaketenak, eta urteak dara matzate hori egiten, eta orduan, bueno, garrantzitsua iruditzen zitzaien, behi ba, ahots hori ematea. Eta, bueno, pixka eta areago junda, eta berriaren proposamena oinarri hartuta, pentsatu nuen baita ere, bueno, bost historio hartu ditzakegu, baino historio horietako bakoitzaren atzean, bueno, saiatu nahi nuen, Morian, ba, modu orokor batean, bizi ziren beste arazo edo problema batzuk, problematika batzuk islatzea. Eta bueno, ba, hori da ikusi dugun emaitza. Bai, justu ikusten dena hori da, ez? Migratzailez multzo bezala hitz egiten da askotan eta zifretan hitz egiten da, ba 500.000 lagun, 1.000.000 lagun, baina bakoitzak bere historia eta historia gogorrak eta oso desberdinak dauzkateatzean, ez? Hala da. Morian, adibidez, 50 herrialde ezberdinetako pertsona genituen, bakoitzak bere arazo edo arrazoi propioengatik egin zuen edo utzi zuen bere herrialdea eta danetarik topatu dezakegu hor ulergarria den bezala. Baino bueno, historia oso ezberdina dauden arren, denek arazo komun batzuk sufritzen dituzte. Adibidez, bueno, elkarrizketetako batean
Sarak Sudango emakumeak, bueno, argi uste zuen adibidez, ba, emakumeen kasuan nola migratzaile izateagatik jasatzen zapalkuntza bat, emakume eta migratzaile izateagatik zapalkuntza hori bikoitza da, eta bueno, ban emakume jasaten dituzten eskubide urraketak, bueno, zerrenda luze badago. Ez hori bakarrik, baita ere, ba, hezkuntzari dagokionez, baita ere Magdik Afganistango gazteak salatzen zuen nola, bueno, kanpamenduan 140 inguru adingabea den arren, ez dago inolako hezkuntza zerbitzu publikorik aur guzti hauentzat. Ulertuta, ba, txikitatik hezkuntza bat jasotzen ba ez badute, etorkizunean ez dira ez da ere haien bizitzaren jabe izateko gai izango, ez da. Orduan, ba bai, errealitate asko, baina era berean errealitate latz eta gordin bat guzti horientzat. Bai, asilo eskatzaileen kasuan ere, ez? Teorian konponbide edo babes edo beharko lukena ere azkenean arazo bihurtu liteke. Bai, eta asko pentsa dezakete hori, bueno, hau prozesu, bueno, epe jakin baduen prozesu bat dela, ez da, hau da, asiloa eskatu eta bueno, ba errefuxiatu statusa jasotzen dutenek, ba bueno, ja bizitza eginda daukatela, baina ez da inondik horrela ez dare. Karinen kasuan baitere ikusi dugu nola berak errefuxiatu statusa jaso zuen eta horrek eragin diona da zituen laguntza gutxiak galdu egin dituela, ezta. Bueno, asilo eskatzaileek adibidez UNHCR aknurren bitartez jasotu dute bat diru laguntza txiki bat 70 euroko hilabetean, miseria bat dala ere bai. Baina bueno, ulertzen da gaur egun bizi dugun gizartean denok behar dugula gutxineko diru bat, izan internet ordaintzeko edo bueno, dena delarako. Ba, adibidez, errefuxiatu estatusa jasotzen duten unetik laguntza hori galdu egiten dute. Baita ere, kanpamenduetan bizitzeko aukera galdu egiten dute eta behaien kabuz moldatu behar dira, ba, zerbait topatzeko. Baina era berean, bueno, haietako jenek ez dakate lan bat topatzeko aukerarik, adibidez, han pasa duten, Grezian pasa duten denboran zer, ez dutelako hizkuntza ikasteko aukerarik izan. Orduan, ba, bueno, bai, topatze diago era batean, non, errefuxatu estatusa eta babes internazionale hori jaso duten arren, ba are babesgabetu egoagorik dauden, ez da. Lau hilabete egin dituzu, bertan, bueno, berriro harako bidean, eta bai. Personalki nola ukitu zaituen honek edo zer izan diren lau hilabete hauek zuretzat? Bueno, edo zer ikaspen atera duzun handik edo? Ba, bueno, ikaste duzun gauzenetako bat, ba, mundua hor kanpoan zein gogorra izan daitekeen, zein latza hainbat herrialdetan, ze, bueno, kanpotikan etorritako jende horien istorioak entzun eta ezagututa, ba, konturatzen zera ze privilegiatuak gerangu, ba, hemen Europan jaio izanagatik, eta era berean ulertzen duzu, bueno, ez dela justua, eta horrekiko guk ere bai gure zeregina badakagula. Gu hola egotea, bueno, behaiek egotearen, horrela egotearen ondorio badela, eta horrek haiekiko ardura bat ere bai exigitzen digula. Orduan, bueno, ba, gian irakaspen nagusia hori izan da nire kasua mintzat. Nik uste, batuko nioke pixkatere, kontu egin dadin, pertsona refuxiatuak eta migranteak ez dutela behaien jatorrizko lurraldea uzten behaien autopropioagatik, esan nahi, alabea errez uzten dute, ikuste zutelako behaien burua momentu batean, ba, biharamuneniko zituztela edo homofobia kasuak bizi zituztelako, edo ez da aukera bat izan, edo bizi edo hil. Autu hori egin ahal izan dunak, mafia batzuei ordaindu, behin, berritan, irutan, lautan, bidaia amaigabe bat hasi, bidaia horretan bortxatua izan, jipoiak jaso, kartzelaratua izan, eta bar, estatu desberdin askotatik pasa, Turkiako kostaldera iritsi, Mediterraneoan ezito, eta behin Europara iritsitakoan, behaien infernua berriz abiatzen da, jarraitzen du. Eta gainera, eriotza batetik ihes egin eta hemen hiltzen uztera arte. Moriako refuxiatu esparruan eta beste esparru askotan, behaien egunerokotasun horretan, azkenean denbora pasatzen ikustea besterik ez zen. Etengabeko ilarak egin janaria jasotzeko, etengabeko ilarak egin osasun arreta zerbitzu bat jaso alizateko, etengabe ilara egiten eta etengabe denbora pasatzen ikusi, eta egunez egun, ordu eta segundu horiek igarotzen dian heinean, ba, zure, bueno, osasun mentala ere eta fisikoa ere, ba, bueno, ba, doa geroz eta okerra gora. Ordan,
oso gogorra da, hemen topatzen dutena oraindik eta gogorrago, eta asko kuestionatzen dute, zera baki hartu dut, ezta. Utzi nuna oso gogorra da, baina topatu dutena are eta gogorragoa. Jone, berbada eman nahi den mezua da, hein, justu, hobe duzu ez etortzea Europara. Eman nahi den mezua ez dakit. Eski bain, galdea hogein digazunean, okurritu zaizkit adibidez, hemen Donostin bueno, asko kale goren dauden, eta dia gazte magrebiarrak, ez? Eta nola haietako batzuk, bueno, itzuliak izan ziren, fortzas itzuliak, edo eta, bueno, egoera batik ere bai, hori osasun mental egoera larrian ikusi behin burua, inoengo sarerik gabe, inoengo baliabiderik gabe, eta itzuliak zirenak, ez? Eta nola haiekin hitz egin denboraldi bat pasata eta jarraitzen zuten ideiarekin ez dakit nola esplikatu, ez? Hemen egon egoera oso kaskar bat bizi, zure osasun fisiko eta mentala nola apurtzen doan ikusi, sentitu, bizi, itzuli zure herrialdera eta momentu hori edo zure osasun ez dakit kompleto hori pixkat hobetzen denean berriro izatea perspektiba hori itzultzeana, ez? Ez dakit hori dan mezua ematen duguna, ez dakit hori dan beraiek ere sentitzen duten mezu hori edo zabaldu dezaketena, edo justo kasu konkretu batzuk izan ziren, ez, topatu nitunak, baina nik uste dut nahiko generala dela behintzat gazte magrebiarren kasuan. Alegia, politikak izan daitezke gogorragoak, mugak itxi daitezke, baina horrek ez ditu etortzeko gogoak itotzen edo. Ez, noski, beharrak ere ez. Zer topatzen duzu ez zuek, alakotan, bueno, pentsatzen dut behar bada paperik gabeko jendearekin eta alakoekin gehiago tokatuko zaizuela, gehiago lanen egitea. Da, guk refuxiatuekin zuzenean nola ez dugu, usas nahi dut, ja, eskaera hori egin duten pertsonak normalean beste bide batzu jarraitze dituzte eta zia sosarrazak erira iristen komo tal, ez? Badaukagu programa bat, mentoretza sozialena, zuzenean kolektibonekin lan egiten duguna, ina zeharregen eskutik, bueno, elkarre eskua hartuta guaz proiektu enten, baina bai, gehiengoa pertsona migrantek izaten dira, egoera irregularrean, ez denak, badaude egoera administratibo regularra dauzkatenak ere bai, bueno, zuzeko proiektutan parte hartzen, baina bai, gehiengoa etortzen dienak izaten dira gure aholkularitza zerbitzutara, ba, aholku juridiko eske, egoera administratiboan inguruan. Eta egoera laboralen inguruan ere bai emakume etxeko langileen kasuan. Bai, azkenean ireki beharreko ate itxi mordo bat dira, ez? Kanpalekua pasa dezakezu, itsasoa pasa dezakezu, iratik aipatzen zitun muga guzti horiek pasatu, baina ona iritsi eta erreztasunik ez berriro, ez? Egoera administratiboa regularizatzeko, lana topatzeko, etxea topatzeko, ematen du etengabe proban jartzen ari garela, haien borondatea ez dakit nola izan. Bai, mira, justo lehengoan egon ginen hitz egiten hirukide gauza hauetaz, ez? Zergatik gure gizarte, ez dakit, harrera gizarte guzti hauetan horren egoera bortitzak permititzen ditugun pertsonak bezala, ez? Ez dakit esplikatzen nahi nahi zen. Eta bueno, ongian hitz egiten, nola askotan ebitatzen dugun esatea gu bizi garela gizarte estrukturalki arrazista batean, ez? Adibidez, jartzen ziaten eredua zen patriarkatuarekin konparazio hori, ez? Guk hau ja onartu da daukagu, tabarrenatu da daukagu gizarte patriarkal baten bizi garela, hor ezituak garela eta gauden puntuan gaudela ere badaukagula hori barrenatua. Tarrazakeriarekin berdina gertatzen da. Osea, goitik bera, egitura guztiak, bai egitura sozialak, juridikoak eta propioak ere horre eraikitze ditugula, ez? Eta deseraikitze prozesu hori hortik pasa behar dugula ere bai. Zagite antzun dizuen. Bai, gehiago ari nintzen pentsatzen urrengo fasean ere, behin baldintza guztiak araututa edo ja, erabat bizitza normalizatuta urte asko pasa ondoren ere, oraindik ezkerreko begi ertzarekin begiratzen zaiela hori kanpotarra da, ez da? Bai. Beti badago laur nolait ematen duenez, gainditu ezin den muga mental bat. Bai. Edo? Bai, bai. Hori, hola ez. Osa, struktura horren barruan, hori beti nabarmen egingo diegu. Ze, bueno, gure hor, kolokatu behar gara ez.
zu, Josune, Irungo harrera zarean, pentsatzen dut, batez ere, bueno, zuek bertan bizi den jendearekin gehiago lanean ari zarete, Jone, zuek gehiago pasabidean dabilen jendearekin pentsatzen dut. Bai, guria, bai, gure gu jende tartean, osea, pasatzen den jendearekin gaude. Irundara iristen direnak eta bidaia segitu behar dutenak. Eta horre ere, goera, gogorrak, alegia, berba da, mugara iristeko esperantza hori edo ja iritsi nahi duten tokire iristeko zera horrekin, baina motxila handiekin baita ere, ezta? Motxila handiekin, historia gogorrekin, bueno, orain adimena dituten guztiekin, pues bueno, guk ere adizten dugu historiak oso gogorrak. Jendea zauritua iritsi da Irunera, bortxatuak, por supuesto, euneko eunek, bortxatuak etortzen dira, emakumeak, ze bere bidaia oso askoz okerragoa da. Bere peajea handia da. Eta, bueno, etortzen dire bezala, mionalare etortzen dire ilusioakin, eh? Bai, etortzen dire kristonen ilusioakin, farrezka, konten daude, eta bere proposito, pues, frantzira iristea, gehienak. Eta, bueno, Irunan gelditzen dire guk informaziatuari maiten diogu, eta, bueno, gogorra, eh? Zer behar izaten dituzte, eh? Hola... Bueno, orain... Zer falta sumatzen diezu, edo zeren beharra sumatzen diezu, bestela? Bueno, orain ez haundiz, etek ja konfinatuak egon dire, eta ja, pues, alden dago adibidez, arropa falta zuten, zete gurutzeko horri ja jartzen zioten uniforme. Etortzen ziren Irunera denak igual. Zaten, bueno, arropa aldatu behar dugu. Arropa aldatzen genion, baten bateri dirua ematen diogu, ez daukaloko dirua pues, autobusakotik eta erosteko dolokesea. Janariak ere eman ditugu pila bat Irunen ez zegoelikan ezer, ze hasieran Irunen ez zegoen sikiera problema arazoren bat. Irunen ez zegoen ezer. Bazen jende pila bat kalean lo egiten, baina ez zegoen arazorik, ez zegoen ezer. Orduan, Irungo harrera sareak sortu zen hori, pues hori, jendea bildu ginen eta, bueno, atentzio ematea eta... Oraintxe ez dute gauza askori behar. Kaso pixkat egitea, hori egiten dugu. Bai. Bai. Eta estimatuko dute, bentsatzen dut. Izaten bai. Duzu egero haien berri edo... Bai, batzukin bai, denekin ezin da. Eske pasadira gure eskutik 15.000 persona dorrela. Hori bi urtean. Bi urtean. Eta, bueno, haber, estimatzen duzu, erratien dizutenean, joe, lehenengo aldia tratatzen diatela persona bat bezala. Hori oso gogorra da norbaitek hori erratia, eh? Netza, behintzat, nire buruntzako oso gogorra da erratia, joe, lehenengo aldia tratatzen dut eba persona da bezala, eta darama bi urte bidaian. Eta hori nazten zara pixko txiki-txiki kontatua berta, buf. Tela marinera. Oso bidaia zaia, larria, oain okerrago, zeko oain aldatu dute bidaia, eta orain Kanaria ez da, horre izten ari da, jende pila bat hiltzen ari da. Osa, euneko personak hiltzen ari dira itota. Eta, bueno, zuk aipatu duzu, Europak ez dula zer egiten, Europa bai egiten du bere lana. Ordaintzen dio, Marroko seria adibidez, jendea ez etortzeko, mugak isteko. Eta horrek okertzen duen askoz gehiago. Europak egiten du bere lana. Txarra, lana txarra bion egiten du. Egiten du. Batek bine gehiago, aipatu duzu, traumak eta bueno, bidea hortan sortzen dien, eta bueno, askotan landu gabe geldituko direnak, imaginatzen dut, hor bakoitzak bere lana egin beharko du, aldu den bezala ez da. Nik ikusten, guk ikusten dugu adibidez Irunen, klaro, zuek, aipatu ze Moriako eta hori da kristona, nik batzutan pentsatu joatia da ez naiz kapaza joateko, eh? Erraten dizuen nik ezin dut. Ni emozionalki oso debila naiz, ez daukat indarra hori, ez. Irunen barna pasada jendea iritsi dena burutik ukitua, osea, ez emozionalki, sino que, tratamento behar du. Eta igual kontatzen duzu, eta joe, pues, ze pasatu da, pues, heldu ginen, sei lagun eta bost bidean hil dira, edo batek kontatu zigun adibidez muga pasatzen hor Melillan, pues, konzertinakin lepotik hartu zen horrela eta zintzilke geratu zen mutila, eta poliziak azpitik titzen zion horrela, eta klaro, gero eta gehiago, eta berak esaten zuen esken, nik ezin duen ezer egin eta ni segitu behar nun. Zerraten zen nion, jo, eske normala da zu segitu bartzen nun. Minion paratu bere aldean. Pentsatzia momentu baten niz egiten dut, hemen geratzen bat naiz, harrapatu behar diate. Eta niz segitu behar dut, bakarri minion segitu behar dut. Eta ostras,
Hemen da gitzongi bizi gara, eh? Hemen da gitzongi bizi gara. Egunero, barkatu, izan ere, egunero karrera batean dabiltzata ezinezkoa da, egoera hori lixeritu, ulertu, hausnartu, zure burua horren aurrean prestatzeko baliabiderek ez daukazu, egunerokoan hemen egituratutako gizarte hauetan baldintzak ere zaizkie ematen, eta esparruetan are eta gutxiago, ze esparru batzu barruetan, behaien egunerokoan ere nahikoa lan bada egunez egun ere bizirik jarraitu, eta egunez egun bortxasko egoera horiek ez gertatzeko neurriak ipintzea, gauez emakumezkoak ez dira peaje horretan ez baz komunera edo taldean mugitzen dira, edo egunero gizonezko bakarra baldin bazea ere, berdin ere pairatzen dituzu egoera bidegabeak, baina egunero borroka horretan pilatu besterik ez zaizu egiten daukazun zama hori guztia. Orduan, nola eman horri buelta ez baldin baukazu ere ez kanpo laguntza, eta zuk ere ez daukazu egoera estable egonkor bat horri aurre egiteko. Zure kezka baldin bada guain inguru guztia urez bete da, loin gabe nago, datorren ere portxatzaia ez dakit aldamenean bizi da, edo aldameneko jatruzko lurraldeetan arerioziean haiek elkar ondoan bizidia, eta hemen, estrapolatuko dugu, baina beste nola baita haien burrukarekin jarraitzen dute. Horan, ez dago momenturik geldik paratu eta horri ere, hori lantzeko, ez da. Bueno, Irunera iristen direnak adibidez, karo hemen, beraiek segitzen dute borrokan, noski. Irunera iristen dire eta Irunenera topak aurkitzen dituzte, Zaitik, klaro, Irunen gu lortu dugu, Irungarrera sareak lortu du dispositibo bat jartzea Irunen beharrezkoa zen, noski, zaitik denak etortzen dire Irunera, Irunda azkeneko herria, urrengoa ia da Frantzialdea. Orduan dispositibo hori jarri zuten, minon, klaro, estatua jartzen dituen baldintzak direna mierda. Honentzat ez dute balio, oza, nire ez horiek esaten dute, jo, eske, Irun gaua pasabar duzue, eta hiru hilabete binon gehiago estatuan baldin bazarete ez zate sartzen. Eske bada jendeak ostatzen zaiola pila bat iristea Irunera. Ez hiru hilabete, igual zazpi, zortzi, urte bat. Eta behin Irun egon da, muga pasatzea ez da oso erresa ez da ere. Osa, pasatzen dira, bai, egia da, baina voltatzen dira baita ere, harrapatzen dituzte. Eta voltatzen dute Irunera berriro. Orduan, ez da erresa. Ezin duzu jarri baldintza horiek, ez dute zertarako balio. Osa, dokago baitare historiorik hor dago. Bueno, eta bizirik dauden ezizketan ari gara denbora guztian, ze asko eta asko milaka hiltzen dira urtero itxasoan, hemen bakarrik, esan, Mediterraneoan. Atlantikoan orain euneka hiltzen ari dira. Hori, Kanarietara. Bai, Kanarietara, Senegaletik, gehienak Senegaletik ateratzen ari dira, Kanariesera, eta hiltzen ari dira eunera, baina pasada bat, eh? Lehenago, Mediterranean dira inbeste itotzen. Uste du, bidaia, azkeneko iritsi zirenak, joan den astean iritsi ziren bi persona pasazituzten zazpi egun itxasoan. 46 persona patera batean. Tenak iritsi ziren Tenerifera eta ondo iritsi ziren. Binen asteon, joan den astean 150 persona ito ziren. Eta aste honetan egon du dire 80 baita ito direla, $16 libratu direnak, eta gaur edatzo ere egon du da beste mobidaren bat, eta 14-15 persona hil dira emakumeak eta aurrak baita ere baziren 14 artean. Jende pila bat hiltzen ari da. Baina nori ez da ateratzen, inon, eh? Ez da interesgarria hori, por lo visto. Ez zui, Mediterraneo ipatu dezula, nik Mediterraneo hori dago kionez ikusi nuen azken datua izan zen abuztu erdialdean, baina aurten bakarrik abuzturako 1000 pertsona baino gehiago iltzine Mediterraneoan itota. Eta zuekon gidiozun modura, azken hiru asteetan Atlantikoan, hor Senegaletik Kanarietara doazen ontzi horietan, 300 inguru idira dagoeneko guztik iritsi da, baina hortik handabil zifra. Orduan bai, sekulako astakeria da. Eta horrek erakusten du, nola, Europako muak hiltzaileak diran bere horretan. Galdetu nahi nizuen, azkeneko galdera bat ikusita
zeuera bortitz zailak eta gogorrak bizitzen ari diren hainbeste milaka pertsona, zer izan beharko litzaken urrengo bizpairu urteetan egin beharko litzatekena zuen ustez edo egoera aldatzeko? Intzidentzia. Osea, nik entzutu dut behin da berri eta baina entzuten nahi zintuzte, osea, zintuzteten zuek esaten hiltzen direla eta sortzen zaiten benola morru bat ez dira hiltzen, hiltzen uzten diegu. Gure politiken bitartez, ez esaten zuna arreasareko kiak ez nizko batzen dintzenaz. Josune. Josunek esaten zuna, ez? Osea, ja fronterak edo mugak ez ditugu jartzen Europako muga politikoetan, osea, haratago doaz, Marrokosen daude, Malin daude, horregatik ari dira orain kanaritatik sartzen saiatzen, ez? Eta hori guzti hau badakigu, osea, guk badakigu, gure politikariek eta bueno, guztia hola armatu duten guzti hauek badakiten nola egite duten eta zerratik egite duten, baina eske guk geuk ere badakigu. Eta guk geuk gizartea ez gara mobilizatzen ari hori exigitzeko, ez? Honera ikuspuntik behintzat nahikoa, esan amorru hori sartu zait eta badago zerregina ere, ez? Guk gure etxetatik, ez telebista aurrean so gure mandoakin, sino ez dakit, antolaketa, atera, 2018an bueno, errefuxiatuen krisia deitu zaion hortan, nola mobilizatu zen euskal gizartea eta beste gizartea azko ez, baina euskal gizartea bereziki eta etzan ezerta iritsi hortan. Badago, baina egia da pospolo moduan pizten diela eta itzaltzen diela momentuan. Baina egiterik, nire erantzuna, hola, sinzeroki, gu geu hasi mugitzen, gauden lekutik, gauden puntutik, eta exigitzen, ze Europa zer da. Iduridu, ez badugu gauzak hemen ikusten, erraten dugu, bueno, bai, pasatzen da, bino, bueno, bai, jo, eta ze gaizki, eta ze, bai, Irunen adibidez, do, ni nire kasuan, bueno, ni beti mugitu naiz pixkat bolondadeko historiotan eta hola, ez, behar duten jendeakin, eta, bueno, un poco hortan, bino, Irunera iritsi ziren migrante guzti horiek 2018an, eta jende pila bat mugitu zen, eta hor atera zen Irungarrera sarea, eta egin dugu kriston lana. Bino, klaro, gu ez ginen joan arazoa zegon lekura, arazoa etorri zen Irunera. Arazoa, ber, entre komillas. Orduan, mugitu ginen, eta gozak egin genitun. Bino, noski egia da, ez baditugu ikusten baldin badugu telebistan. Bai, ez, oza, nik uste dut pasibo eta zuen hortatik atea beharra dugula. Oza, ez Bai, erabata dauz nago, nik uste detengabe egiten diguten galdera etakoa eta zer egin dezakegu. Eta ni beti jartzen ez pentsatzen, izango banu barita magiko bat, ba, nik neuke ingo nuke eta emango nio bide soluzioa egoerari, baina beti berdin aldarkatzen ez da, ba, azkenean gizarte zibil moduan salatzea tokatzen zaigu, hori da gure eskutan egin aldezakeguna, mobilizazio deiak egin, salatu, eta azken finean, erabaki horiek guztiak aurrera eramaten dira, guk bozkatutako gure ordezkariek hartzen dituzte erabaki horiek guztiak, beraz, guk bozka eskubidea aldin badukagu eta gu ordezkatzen bagaituzte, nola baitere gu ere parte gea. Guazen gu ere aldarri egitera eta guazen ere gu esan bezala, ba, gure erosotasunetik ba, altxa mugitu eta salatzera. Eta zenbat eta presio gehiago egin, ba, presio horren aurren nolabait erantzun beharko da zirte dozar. Edo pixkanaka erantzun beharko zaio gizarte sozialari. Eta hori lortu izan da, beste hainbat ekimenetan, kontua da ere, eta gero ulertzen da, noski, bakoitza bere egunerokoan, eta bizi dugun egoeran ere, lehenengo norbera bere buruaren arreta edo dei horri soluzio eman berdio, gero beste gai batzuri eusteko ez da. Baina nolabait ere ezin dugu ba, bueno, ikusiko ez bagenu bezala egoerari ba, bueno, muzin egin, edo izkin egin. Bai. Zer garbi dagoena da behintzat, aldaketa hori edo sistema berailtzeko bidea ez dela etorriko goitikan, ez erakundetikan, eta hori garbi ikusi genuen bait ere, ba, Europako batzordeak iraia maileran egin zuen migrazio itun proposamen berriarekin, bueno, ba, proposatzeko zeukaten gauza bakarra zalako mugak indartzea, itsasoan, Frontexekin, baita ere, hirugarren herrialde horietan kontrolak areagotzea, denok dakigunean zein den egoera Turkia, Libia edo Maroko batean, eta bestalde, itzultzeak, deportazioak areagotu eta azkartzea ere. Orduan, bueno, Europa horretan dago. Hauk,
hori aldatzen nahi badugu, ba, zuek diozuen bezala, hori herritarren partetik etorri behar da. Azteko, desmontatuz baite, ba, eskuin muturrak eta edabide kaskotan gure buruan eraikitzen duten migratzeekiko irudimen hori mehatxu bat direla edo la, hori guztiz desmontatu behar dugu eta ulertu behar dugu, ez ez. Bueno, pertsona migratzaileak azteko behartu da, kasu askotan behartu da etorri den pertsona diala, etorkizun hobe baten bila gurera, eta bueno, aukera horren bila soilik etorri direla, ezta? Eta guri badagokigula ordun ardura jokatzea eta bueno, pertsona hauei harrera duin bat ematea. Ordun, baina bueno, hori ez da horra emaitzen, ora, elkartasuna bueno, ezinbestekoa da, baina elkartasunak gehiago exigitzen du, konpromiso politiko bat exigitzen du. Hau akzioetara pasatzea, ba benetan horrek biharko egunean eragin izan dezan. Ba, eskerrik asko lauei. Gai gogor eta egoera zail hauen inguruan azalpenak emateagatik eta gogoetarako bide bat proposatzeagatik eta zuei ere eskerrik asko ikusentzuleok eta hurrengo egunetan aukera emango dizuegu nahi baduzue mai inguruan parte hartu dutenei galderak egiteko edo proposamenak edo eskariak egiteko. Eskerrik asko eta beste bat arte.